Begira, antzerkia dago ostiralean. Itxura ona dauka. Ze iruditzen zaizu antzerkira joatea? Aspaldian ez gara izan. Zein egunetan da? Ostiralean, hilaren 9an. Bederatzian? Uste dut egun horretan dela Baile Tabernako mendeurrena. Festa bat antolatu dute eta nik nahiago dutara joan. Bai, hori jartzen du hemen. DJ-a eta pintxopotea. Noizti gustatzen zaizkizu zuri DJ-ak? Giroa egongo da. Gainera, ez dauka diru askorik. Zenbat balio du antzerkiko sarrerak? 20 euro. Ez da merkea gero. Benetan, nahiago dut bailera joan. Bueno ekarriko dute beste antzeslanen bat. Ados, bailera joango gara. Eta zer gehiago dago aste honetan? Ara, koruaren entxegua asteazkenean. Zuri musika gustatzen zaizu, ezta? Interesgarria izango da. Bai, zalantza barik, baina begira, ordu berean ardo dastaketa dago. Agian ardoak dastatzen erakutsiko dute. Ni ardo dastaketak gehiago erakartzen nau. Gainera, entxegua ostegunean ere egingo dute. Joan nahi baduzu, ostegunean joan algara, eta asteazkenean ardo dastaketara. Ondo, bai. Eta begira, antzerkia ikusi nahi baduzu, hurrengo ostiralean joan algara. Beste antzeslan badago, eta 3 euro baino ez da kostatzen. Bai, baina agian ez dira profesionalak izango. Baina tira, konforme. Begira, argazki erakusketa piloa dago. Ze iruditzen zaizu, egunean bat ikustera joatea. Gehienak tabernetan dira. Pote bat hartzen dugun bitartean ikusi ahal izango ditugu. Ederto, bai. Bueno badaukagu aste osorako plana.